Jardunaldirako gonbitea egin zigutenean, berez esaldia nahiko, gonbite horrek biltzen zuen esaldia nahiko zentagarria zan, ez da? Etengabe aldatzen ari den gizartean bizi gara, horrek gizarremanak ulertzeko eszenatoki berri batera garamatza, dena zalantzan jartzeko, ez da? Ja berez, sakona, gonbiapen horrek, ez da? Atzera begiratzen baldin badugu eta etengabe aldatzen ari den gizartean, gizarte hortaz hitz egiten baldin badugu, atzera begiratzerik baino ez dugu, ez da? Azkenengo hilabete hauetan, gerra ate joka daukagu Europan, pixkat atzerago baldin bagoaz, pandemia bat pairatu dugu, pixkat atzerago baldin bagoaz, 2008an krisi finantziare bat pairatu genuen, gerora krisi ekonomikoa izan zana, segurako ondorioak izan zituena, horrek zulo handiak edo min handia sortu zuen gure gizartean, ikusi dugu zelan enpresa handien mozkinak eta rentaltuen mozkinak igo diren bitartean, soldatak desente jitzi direla, horrek frustrazio puntua sortu delako, ez da. Gaur egun, ikusi dugu zelan pandemia batez ere eraginda, hornitzaileekin eta hornidurakateekin egondako arazoak argi utzi dute, bizi ginen mundu zoragarri hortan gauzak ez doazela ondo. Batean ohituta ginela dena txinatik hartzera eta batean horniduran nahikorik ez denuen, pandemiak hori agerian utzi zuen, gaur egungo ate joka dugun gerra horrek argi utzi dugu menpekotasun energetiko galanta daukagula. Tristea da eta ere zalantzan jartzeko kontua da, eta horrekagu zalantza hitza, bazken batean pena bada, esaneko, oain arte ez gara hartu larrialdi klimatikoak ez digu atentzia dugu, horrek ez gaitu adi jarri ohartzeko zer gertatzen ari izan, eta gerra bat etorri bai izan da, bazken batean menpekotasun energetiko hori hor dagoela. Nik uste ipuinan bezala ohartu garela enperadorea biluzik zegoela. Bizi ginela sasi perfektua zen gizarte hortan, baina aritik hartutako gizarte batean eginela, ez da. Eta honek, zalantzan jarri bagetuela, ez da. Eta zalantza hitzakin jolastuta eta gaur egun oso modan dauden joku hauek, berbaserka, Wordle, miluz ere berriro agertu zaigu, It's Okay saio bat telebistan daukagu, guazen zalantza irakin jorratzeko eta hor ikusten dugu ez da, zalantza hitzak ere, gogorra, bokal bakarra duen hitza baino ez da, baina ere joko ematen dago eta dena zalantzan jartzeko lana behar dugu, lan egin behar dugu, lana bai dago zalantza hitzaren barruan ez da. Lan hori egin zuen duela 25 urte Emunek, enpresa munduan euskeraz, nik aipamen txikitzu bat ingot, kontadorea pikutara joan da, orduan luzatzen baldin banaz, moztuna zazuen mesedez, zamen jarritze guten 10 minutuko hori, baina galdutan abil, beraz, keinuekin edo mesedez egin, ez da. Emunek egin zuen lan hori, badabilia, 3 minutu. Emunek egin zuen lan hori, prozesu hori, eta gaur 25. urte horrena bete du. Azken batean, zalantzan jarri zuelako, zergatik enpresen munduan euskaraz izan egin, ez da. Lan azari garela, eta hor, pantailan daukagu, norberan ikuspegitik partekatutako prozesuetara jauzi egiteko prozesua da, hori maiatzanien genuen jardunaldian agintzari bogan kooperatibak jarri zuen edo egin zuen azpimarra izan zen, oso interesgarria, azken batean lana nola ulertu behar dugun argi ematen dugulako, pista batzuk ematen dizkigulako, ez da? Eta berriro letrekin edo zalantzaitzarekin jolasten jarretzen baldin badugu, zalantzaitzari desberdintasuna gehitzen badiogu, de hori gehitzen badiogu, azken batean, eta hau ez da birozo ondo, eskatuko dut baten batek pasatzea, alda hitza sortzen zaigu, de hori ekarpen kanpoko, ekarpen bat, gure zalantza prozesuari kanpoko ekarpena gehitzen badizkiogu, gauza aldatu dira eta alda sortzen dugu, alda egin eraldaketarako. Azken batean hori da, Emunek planteatzen digun prozesu hori. Eta enun eta arrasaten bertan, azken batean eraldaketaren oinarri baldin bada, edo adibide baldin bada Euskal Herrian, arrasate da, 1940 urte urrenean, aurreko mendean egon ziren gazte batzuk, aresmendearri eta taldekideak, dena zalantzan jarri zutela, enpresa bera ulertzeko modua jarri zutela, alduntze, gaur egun horren moduan daukagun, alduntze prozesu bat egin zutela, enpresa beste modu batean ikusteko, langileak jabe eta kide izango ziren sare bat sortzeko, ez da? Orduan, bere garaian zalantza egin zuten, aldaketa eta eraldaketa egin zuten, baina gauza asko gertatu dira eta prozesu horreri agian gauza gehiago gehitu behar dizkigu. Azken batean, esango nuke bizi garela gizarte batean,
desente aldatu dana azkeneko honetan, baina orain arte izan gara oso zuek eta gu, gora gu eta gutarrak. Eta askotan kostatu zaigu besteen azalean jartzea, ezta? Besteen iritzia jasotzeko. Eta zalantza hitzarekin jarraituta, eta pantaila bazitzen baldin badugu, zalantza hitzarekin jarraituta, eta atzera joten baldin badugu, hoi da, antza izango genuke, ezta? Antza hitza. Azken batean, ohituta gaude, gure antzekoak direnen iritzia baino ez entzuten. Eta horrek azken batean, ez digu erraitatea behar den bezala ikusten. Eta bizi gara gizarte batean nun, gure antzekoak baino ez ditugu erreferentzat hartzen. Adibide gordin bat, lehen aipatu dut ate joka daukagula Ukrainako gerra, ze pasatu da? Ukrainako gerra egon dela eta elkartasun ogoldea egon da Ukrainako errefusioa eta jasotzeko, hori oso positiboa da. Azken batean, eta hori telekomunikabideetan agertu zen, ez dakit gogoratzen ze agintari edo ze kazetariek izan zuen, ez da? Nola ez ditugu behartuko gure antza baldin badute, gure modukoa baldin badira, rubioa, begi urdinak, eta horiek pospozik hartu ditugu, beste batzuko Siriatik edo Afrikatik datozenak, ordea horiek ez, horiek dute gure antzik, eta horiek utzi ditugu Mediterraneoan hiltzen, edo gure atorri eta bidasoan ere batzuk hil zaizkigu, ez da? Bikotea bortzietako badut, bera lanoan bakoitzean, bidasoa errekati pasatzeko orduan, ostia, zema jende hilda bertan, ez da? Orduan, eta ez hori bakarrik, gure antzekoak, baino aintzat hartzea horrek, etorkizunako ere bildurrak edo zer pentsatu ematen digu, adimen artifizialen inguruan, prozesuak zehazteko orduan, algoritmoak zehazteko orduan, askotan sartzen ditugu gure moduko jendea, eta ez gertatzen da, programa askotan, agian beltzak esatarako, eta hori jendea arrezializatu azatako, programa askotan delinkuentziarekin lotu izan dutela, ezta? Eta arazoa da gure modukoa dira pentsatzeko beste adibide bat. Duela gutxi Disney etxeak, ez dakit ikusi duzuen Sirenita pelikula estrenatu du, eta Sirenita hortan emakume beltz bat jarri dute. Eta horrek toki askotan sekulako euskanbila sortu dau. Deno dakigu Sirenitak edo Sirenak existituten direla, hori ez du inor zalantzan jartzen, baina Sirenita bat beltz esatea ordea bai. Bueno, beste adibide da, ezta? Beraz, prozesu honetan behar ditugu besteen ikuspegia, behar ditugu besteen irizpideak, ikuspegiak, iritziak. Eta osterabe, zalantza hitzari bat gehitzen baldin badiogu, aldaketa oso magikoa da, azken batean antzatik anitzara pasatuko gaelako. Ointza gertuko zaigo pantailan. Bai, besteen ikuspegia barnatuta aniztasuna ez dengo genuke. Aniztasuna behitzeitea ez da gauza erraza, gero eta pluralagoa den gizarte honetan aniztasuna aipatzea oso komplikatua da, eta hor enpresak ze paper jorratze dute. Hori ere zalantzan jartzeko beste kontua da, enpresa daukaten papera. Duela 2 urte, mundu mailan egin zen galdeketa batean, inkesta batean hori aipatu zen zelan, nor konpundu ditzazke munduko arazoak. Duela 2 urte, jendeak esaten zuen gobernuek. Duela 7 urte inguru, inkesta bera, galdeketa bera egin zen, eta jendeak gobernua berrean, jendeak enpresak aipatu zituen. Kezkatzeko da, eta zalantzan jartzeko da ere, ze punturaino, gizarte zibilak alduen duen eta potere eman diegun enpresei, ez da? Baina, zalantzabarik enpresa izan behar dira eraldaketaren gakoa. Hemen, Euskal Herrian, lehen aipatu dute kooperatibismoaren adibidori beste batzuk egon dira. Euskal Herrian badaukagu gizarte aldaketarako tresna asko, aipatuko nituzke REAS, ekonomia sozialerako sarea, olatuko ekonomia aldatzeko sareak, eta beste hainbat adibide izan ditugu herri honetan, ez da? Eta hori gertatu izan da, enpresen munduan ere egon zen, gizarte erantzunkizuna, edo enpresen gizarte erantzunkizunari buruzko hausnarketa bat, duela 25 urte hasi izanak itxi gora bera, hasiera batean filantropia ematen zuen, baina ja enpresa asko eta gizon asko edo gizon emakume asko buelta eman zioten, eta bueno, filantropia zaratago egin behar zutela, enpresa bera birpentsatzeko prozesua hain zuten, badago gaur egun asko erabiltzen den kontzeptu bat, eta lehen jurenekin egon azon eta zitzaiten propositua helburua duen enpresak, oda gizarte eraldatzeko duen enpresak, hor sortu dira, stakeholdersen teoria, interesguneak enpresaren erabakietan sartzeko, honetaz hitzein zegun oso ondo gainera, Jose Maria Canelles irakasleak, eta oso jardunaldi aberazgarra izan zen, gaur egun ikusi ditugu joera berriak, ekonomia zirkularra, gobernantza justoa, eta nazio batuek eurek berak ere garapen jasangarrietarako helburuetan ere aniztasuna aipatzen dau, desberdintasuna eta aniztasuna aipatzen dau, ez du jartzen pertsonen atalean, baizik eta lehen hemen egon garenean debate hori izan dugu, prosperitatearen atalean. Eta sentitzen dut bakit emunen urte urrangoa dela, baina prosperitatea hitza erabiltzen dut. Euskarazko berzioa oparotasuna da, oparotasuna eta prosperitatea ez dakitze punturaino nik oparotasun hitzari kutsu material hartzen duelako, ez da.
Baina bai, prozesu guzti horrek zalantzan jartzen du dena. Pandemian ikusi dugu zelan jendeak enpresari gauza gehiago eskatu dizkion. Ja, enpresa ez da bakarrik diruaz lan egiteko toki bat, diru truke lan egiteko, baizik eta baldintza gehiago eskatzen dizkiogu, bada, gaur egun joera bat, gizarte batek talentu erakartzeko edo garapena garatzeko 3 urte proposatzen duena, talentua, teknologia, baina baita ere tolerantzia ere, eta hortan kokatzen da aniztasuna ez da. Justo gure jardunaldia eta gero, ekainan 28 heldu zen, enpresa bidean pinkwashingari buruzko reportaje batekin deki genuen, eta aniztasunarekin datu bat oso kezkagarrian nire ustez, ezta? LGTBIQ kolektiboaren 30%ek esate dute, lan arloan diskriminazioa pairatu dutela, esate dute desabainta dutela lana topatzeko beste hautagaien aurrean, eta askok euren sexualitatea ez adierazteko esfortzua egite dute. Beste urratz bat emanda, badira langile asko, LGTBIQ kolektiboko langile asko, onurak jasotzeari uko egiten dela, esaterako ezkontzagatiko oporregun horiek jasotzeari uko egiten diotenak sexu bereko persona batekin ezkonduna zelako ez onartzeko. Beraz horrek erdian jartzen du behar ditugula enpresa seguruak, ez da? Langileak seguru sentitzeko tokiak aniztasunaen izenean, ez da? Hor badira hainbat gako, hor badira hainbat kasu, badira enpresa batzuk lanean urratzoik emai duztenak, jardunaldi hogetan ni esen ABB enpresaren kasua izan genuen, aniztasuna euskaran ikuspegitik, baina baita ere LGTBIQ ikuspegi horretatik jorratzen duena eta oso gauza interesgarriak izan zituzten. Horrek ere zalantza sortzen zuen, ze punturaino enpresa batek erabiltzen duen aniztasun hori greenwashing edo pinkwashing egiteko. Batzuk ondo egite dute, baina badira enpresa batzuk, agian eta esnoa izinek ematen, baina saltoki handi batzuk, kainak 28 heltzen danean, bandera jartze dutela, baina gero euren liburu denda batean topatu dezakezu homosexualitatea osatzeko liburuak. Beraz, ze monturaino eta hori zalantzan jarri behar du greenwashing egiten dugunala ez. Eta berriro, hitzarekin jolaztuta, ibat gehituta, zaintza izango genuke, zaintza izan zen, eta zaintzan oinarritzen da Bogan kooperatiba, segurako esperientzia polita kontatu zizkiguten, batez ere batzen proiektuan abera, esklusioan egon daitezen gazteak inkorporatzeko orduan, horre zakit bideoa ikusteko aukera izan duzuen, baina hor Samir eta Mohamen kasuan, bi gazteen kasua izan genuen, eta horien trebaitzaile bat agertu zen hitziten, azken batean prozesu honek enpresan ze toki izan eduten laguntzen edo topatzen lagundu zielako, ezta? Adibide horrek Boganen edo batzen proiektuaren adibideak jarri zegun aniztasuna beste modu batekoa izan behar zala, eta bukatzeko, zimaz, hitzekin jolaztuta, alda, zaintza, baina baita ere kanta, badator, eta honekin bukatzen dut, badator, buru bat aurkit Berritxarrak taldearen iraultzatzikien asamblada kanta, kasu honetan iraultzatzikia baino, eta edozin zalantza prozesu iraultzatziki bada, hitzen margo genuke zalantzatzikien asamblada, eta iraultzazari garela, bada Emma Goldman izeneko aktivista famatu bat, berak erabili zuen bere garaian niretzako oso esangarria den eta esanguratsua den esaldi bat, dantzatu ezin bada hori ez da nire iraultza, beraz, zalantzatzikien asamblea daukagu hemen, guazen hortaz, zalantza guzti horiek dantzan jartzera. Eskerrik asko.